bi euskal legitimitateak hor dira. Zer dira bi euskal legitimitate horiek? Ni beti bizi izaniz herrietan. Eta herri euskaldunetan txipi nintzela ikamikuzen nintzen, eta ez ginakien, ni konpazione, enakien, ene eskolako lagunek euskara bazakitenez edo ez. Gu ez ginez sekulanari. Batzutan ezautzen zen, pilotan megauen alostia horrek kasu maiten aldu. Horrek badakike. Beraz beti trompatzen alginen horrekin ez. Eta gero hartu niz denek bazakitela. Egan nahi baita, transmisio zahar hori funtzionatu zen. Ondoko belaunaldian ez. Alaina. Ze bi aldi bada. Beste herrietan, joitzera migikien etxean, ikusten duzie ama, euskalkiz, mintzo da alabari, eta ikusten duzie, euskara pasatzen dela. Salbu, legitimitate hori joiten da etxetaik, guai ez dakigunat. Zenta galdu baita Doniane Garazin merkatia. Galdu dira feirak. Galdu da aprepes guzia, nun euskara hori entzuten alden bizik. Beraz, ez dakigu nok badakin, nok ez dakin, eta hori, hor dira. Eta gero bada gauza bat, hasi baita nobliain etxen ez dakin nun, familia burgesa zen, txokoleta iten zuten, tautaua, eta haurrak zuten eskoldunak. Hanboxatu zuten libegoni, eta fabrikatu zuten sistema bat, eskolain egiteko, eta deitu zuten hori ikastola. Gero, hortik hori hantu da, izan dira Baiona joan diren gureak, hano hartu dira ez diren eskoldunak, joan dira beste leku bat izena baitu aeka, hor bada olako gauza bat, fabrikatu baitu indar bat, ari baita sartzen delako horien eremurat. Eta uaina hasia da, hori zenta hemen ez da egiten uain bat bezala, ez da tsunami bat egiten dena. Mena, hau baserria da. Hau da urbanitate bat. Eta bi horiek talka egiten dute hemen, gure barnean. Bi legitimitate horiek Garazin ziren memento batez libertimenduan. Ez dira gehiago. Bena, kabalkadan dira. Hor dira denak.